Gu eskubaloiko neskaga eta argi hauko kantxa barruan zein kanpuan euskeraz berbain nahi dugula. Eskolaren erronka handietako bat euskarazko ahozko komunikazioaren lanketa da. Gainera jakinda euskara hizkuntza gutxitua dugula eta alde horretatik oso interesgarria da Bergaran garatu den berbekin proiektu pilotua. Txikitan euskara errefortzu saiotara jo nintzen eta baliagarria izan zen. Gaur egun Osintxuko ludotekako hezitzailea naiz eta bertan kalitatezko aisialdi euskaldun bat eskaintzen du. Nik aitzakin lehen gazteleraz hitz egiten eban eta euskal aldisa eta gero euskeraz hitz egiten dugu. Bergarako musika bandan eta orkestra sinfonikoan gure artean betidan ekin dugu euskeraz eta gaur egun gure egunerokoa euskeraz ditzen dudan. Nire senarra euskalduna da. Ni berriz Castellonen jaiota, baina hona etorri nintzela ikusita erabiltzen zen hizkuntza euskara ikasi eta beti etxean erabili izan dugu eta gauza berbera saiatzen ari gara ilobekin egiten. Orain dela 8 urte hasi nintzen, euskara berriketanera joaten, euskara praktikatzeko, gero leku gehiagoetan eta jende gehiago berrekin egiten dut. Nere lankidea guztia euskalduna dira. Horregaitzi, nere lantokia da nere euskaltegi honena. Hizkuntza munduan egin den lan guztiari jarraipena emateko, ezinbestekoa da lan munduan euskalduntzeko urratsak ematea. Gu horretan gabiltza, langile askoren konpromisoarekin. Estamos estudiando euskera en la Escuela San Martín, en el mismo horario que los críos. Oso pozik nago. Gu gure artean euskara zeitzen du normalian. Guk ez baitzen zein ekingo du bat. Euskaltegixan aukera zabala dugu, alde batetik aurrez aurreko saioa dauzko, euskaltegixan bertan emoten dienak, eta gero bestetik etxetik lan nahi zen ezkero, internet bidez be ingleski ikastaruak. Nire ama hizkuntza euskera da, ni gaztetan Iruñara joan nintzen bizitzera, bertan ez nuen neuki euskeraz ikasteko aukerarik eta konturatzen nintzen nire euskera asko aizela erdoiltzen. Orain Bergara etortzerakoan euskaltegian hasi naiz, besteak beste hartu gabe egiten ditudan erderakadak, ero akatzak ero zuzentzeko. Bergarako komertzioa kalitatezkoa izatea nahi dugu eta horrek eskatzen dugu gure herrixakin eta gure hizkuntziakin konprometitua egotea. Tokiko komunikabideak euskeraz izetiak eta gainera referente izetia euren ingurunean eta aktibo izetia sare sozialetan de bai. Horrek danak dakar gizartia euskeraz artikulatzia. Dendarixek, merkatarixek, publizitatea euskeraz itxia, eguneroko solasa euskeraz izetia. Bergarako udalian euskeraz behar dugu lanian, eredu izatea dagokigu eta bide horretan pausak emoten jarraitzuko dugu.